Guke ataungo ipuin ezagun hartu gendun, Masajonena eta Martinena, eta gure helburua izan zen batez ere ipuin horri zabalkundea ematea. Orduan gure berzioa etzan izen beste pertsonaiak aldatzea, baizik eta bertako ipuinean agertzen ziren elementu oinarrizkoenak edo hartu, horiei bizia eman, pertsonaia bihurtu, eta lagurtu, testua lagurtu eta irudiarekin batera elkarrekin harremanetan jarri, eta gero esperimento moduan, tailerra zelako eta aukera zegoelako, egin genuena zen, pixkat atzeko aldean, pixkat euskaraz ikasten ari direntzako, horri alde bakoitzean edo irudi bakoitzarekin ze testu doan edo testu horren muina labur bildu gendun esaldi banatan. Batez ere, aukera emateko euskaraz ez dakinari edo euskaraz ikasten ari denari, lasai irakurtzeko, euskaraz irakurtzeko jakinik zer irakurtzen ari den, baina dena letra guztiak ulertzeko premiari gabe disfrutatzeko aukera emanez. Orduan, behin hori eginda, bion artean egin duen, lasai, ondo, inungo arazorik gabe, eta nik enuen ezagutzen maite, baina, bere ala jarri ginen harremanetan, giro oso giro ona gengalako tailerrean, eta etxe giroan hon ginelako, eta inazekin eta arkaitzekin, oso giro goxoan aritu ginen, eta horrela, errazak etzen dira.